Kaixo, arratsaldeon eta ongetorri gaurko hitzaldira. Bueno, urte berrian ere bai, bale? Urte berrirekin, gai berri bat ere lantzen hasiko gara, eta gaurkoan pixkat Windows 10 atzera uzte horrekin, aurrera nola egin dezakegun horren inguruan hitz egingo dugu, bale? Beti bezala, komentarioan eta laukazue zuen galderak eta planteatzeko, eta zalantzaren bate bali magozu, bertan idatzi, noizan ben begiratzen jango naiz, eta zalantzak argitzen saiatuko naiz, bale? Bueno, Windows 10 euskarria 2025 erako urriaren 14 amaitu zen. Egun hortatik aurrera, Windows 10ek segurtasun eguneratzeak eta Microsoften adabaki ofizialak jasotzeri utzi zion. Praktikan horrek esan nahi du gure ordenagailuak funtzionatzen jarraitzen duela, hala ere, zaurgarritasun berri bat sortzen bada, bale? Microsoftek ez du soluzio bat bidaltzen Windows Update bidez. Bueno, guztionek zer esan nahi du? Orain arte, Windows 10ek aktualizazioak izaten zituen, eta norbaitek segurtasun arazen bat topatzen bali mazuen, aktualizazio baten bidez Windowsek nolabait segurtasun arazoiek konpondo egiten zituen. Vale? Urrengoan hori posible izateko. Vale? Eta aktualizazio bakoitzarekin arazoak konpontzen dira normalean. Vale? Bai telefonoan eta kasu honetan ordenagailuan. Beraz, Windows 11 darama denbora bat merkatuan, eta Microsoftek aukeratu duena izan da Windows 11ari nolabait jendera bideratzeko, zuzenean Windows 10ren nolabait soporte hori, aktualizazio zerbitzu hori, zuzenean deuseztea erabaki dute, eta bertan bera, sistemara bertan bera uztea, bale? Guztiz. Eta zer gertatzen da, jende asko kexatu da, eta egin dutena da, gero itzen gudu ere honen inguruan, bale? Baina, urte bete gehiago nolabait luzatu behar dute zerbitzu hori, nolabait aktualizazioen zerbitzu hori, bale? Baina hortik aurrera ez da zerbitzurik egongo, eta sistemara gehi hori, Windows 10eko sistemara gehi hori, dagoen bezala geratuko da, eta ez da eguneratuko gehiago, bale? Eta horrek zer esan nahi du, segurtasun arazak topatzen direnean, segurtasun arazoiekin segituko duela, eta ez dira konponduko arazoiek, bale? Bueno, arriskuak. Kalteberritasunak eta zibersegurtasuna. Eraso arrisku handiagoak, bale? Eta bateragarritasuna, programek, virus kontrakoek eta gailu berriek ez dute bateragarriak izango. Bueno, ez badugu gure sistemara gehiago Windows 10etik, Windows 11era berritzen zer gertatzen da alde batetik lehen aipatu dana. Segurtasun arazoiek, segurtasun arazo berriak ateratzen baldin badira, ez dira konponduko arazoiek, bale? Zere, sistemaia eragi hori zartzatzen ematen du Microsoftek, eta ondorioz ez dira konponduko arazoiek, bale? Windows 10ren kasuan. Bestaletik, softwarea ateratzen duten beste hainbat enpresek, software berri ateratzen dutenean, ez dute kontuan izango Windows 10eko sistemara gehiarek. Eta horrek ekarriko duena da, software hori kasu askotan ez du funtzionatuko, eta funtzionatzen baldin badu, funtzio batzuekin arazoak sort daitezke, eta kasu horietan ere ez dute aldaketarik egingo, segurasko arazoiek konpontzeko. Bale? Sistema eragile hori zartzat hartzen dutelako, eta ez die merezi beraien softwarea sistema eragile zar batein moldatzeko ez zaie interesatzen. Vale? Beraz, Windows 10 amaitu ostean, ze aukera geratzen zaizkigu, vale? Segurtasun arazoiek edo arrisku horiek, guzti hori ahaztu nahi baldin badugu. Bueno, alde batetik, Windows 10 hori, Windows 11ara eguneratu dezakegu, bale? Hau da, Windowsen azkeneko sistema eragilea. Gomendagarria da,
gure ordenagailuak baldintzak betetzen baditu. Vale? Zere Windows edozein softwareekin gertatzen den moduan, baldintza batzuk edo ezaugarri konkretu batzuk eskatzen dizkigute erabili izateko, vale? Beraz, ezaugarri edo baldintza horiek betetzen badira, aukera daukagu Windows 11 eguneratzeko, vale? Eguneratzea doakoa da Windows Update bidez, eta gure artxiboak eta programak, vale? Modu horren bitartez eguneratzen baldin badugu gure artxiboak eta gure programak instalatuta dauzkagunak ez dira galduko, besterik gabe sistema eragilea berritzen da eta punto, vale? Bueno, nola eguneratu dezakegu Windows 11-ara? 3 modu ezberdin dauzkagu. Alde batetik Windows Update programa edo aplikazio erabili dezakegu. Windows Update Windowsen barruan etortzen den aplikazio bat da, vale? Beraz, Windowsen bilatzaren bitartez edo bestela, hasierako ikonora, konfigurazioa eta bertan Windows Updateko aukera izango dugu, vale? Bertan sistemak bilatuko du aktualizaziorik baldin badago. Windows 10-eko aktualizazio eguneratzeko sistemaren bat oraindik instalatzeko baldin baukagu, lehenengo aktualizazio hori egin behar izango dugu. Windows 10-eko aktualizazio eguneratzeko aukera guzti horiek instalatuta baldin bauzkagu, Windows 11-ara eguneratzeko aukera eskainiko dugu, vale? Beraz, Windows Updateko aplikazio horren bitartez instalatzeko aukera izango du. Hori izango litzateke lehenengo aukera. Bigarrengo aukera, Windows 11-ako instalazio laguntzailea izan daiteke. Beraz, kasu honetan, Windowseko webgunean sartuko ginateke eta bertan eguneratzeko toki bat badukagu eta pausa jarraitzea izango litzateke, vale? Beraz, aurreko pausaren antzeko izango litzateke, vale? Eta azkenek aukera, hau orokorrean jendeari ez nioke gomendatuko, zer informatikako pixkat jakin beharra dago aukera hau erabilia litzateko, vale? Abierazteko USB bat sortu beharko genuke, vale? Okerrez banago 8 giga gutxienez behar ditu USB edo pendrive horrek, eta bertan nolabait Windowseko artxio batzuk instalatu behar dira, baina gero honen bitartez instalatu alizateko, ordenagaiko BIOSa aldatu beharko genuke, BIOS horretan sistemari esan beharko genioke lehenengo USB-ko informazioa kargatu dezala eta ez disko gorreko informazioa, vale? Eta USB-ko informazioari kargatzen baldin badu lehenengo, Windowsaren instalazio hori hasiko du, vale? Eta hortik aurrera pausoak jarraitzea izango litzateke, edozein sistema eragiekin gertatzen den moduan, konfigurazio pauso batzuk egongo dira edozein kasutan, eguna, hizkuntza eta guzti hori konfiguratu behar dugun atal horiek izango ditugu, vale? Bueno, aurrera egin baino lehenago, aurreko pausan komentatu dut, vale? Windows 11 instalatu alizateko baldintzak bete behar direla, vale? Bueno, hemen TPE edo TPM, hain ez dago seguru nola detzen zaion, sistema eragile hau instalatu alizateko, hasiera batean, bai TPM sistema hau eduki beharra zegoen, vale? Ez zegoen beste aukerarik. Zure sistemak hori ez baldin badatzeukan, ez zintzen instalatu. Gaur egun, hainbeste kexaren ondorioz, badirudi, pixkat paus hori saltatzeko aukera mandu dute, azkenen sistema horrek zer da? Informazioa zifratzeko sistema bada, baina horretarako gure sistemak atal konkretu batzuk izan barra duzka, eta ez baldin baduzka, segurtasun hori alde batetik galdu egingo genuke, vale? Hori ere, esan barra dago. Eta hainbeste kexa egon dira, bai erabiltzaile normalak, bai enpresaren partez, ze azkenean jaz da bakarrik sistema eragilea eguneratzea Windows 10 batetik Windows 11 batera, baizik eta
TPM horrekin, zure sistemak zati hori ez baldin baduka, derrigortuta zaude ekipo osoa aldatzera, hau da, ordenagailu osoa, horrek daukan kostuarekin. Bale? Eta, bueno, etxe batean ordenagailu bakar bat, agian kostuak ez du suposatzen hainbesteko kostu bat, baina enpresa batentzat ordenagailu asko dauzkan enpresa batean, horrek suposatzen du milaka eta milaka eta milaka euro gastatzea bakarrik ekipoan. Eta gero softwarea berriro instalatu behar daukagu, eta software bakoitzak bere lizentzia dauka, lizentzia horiek kostu badaukate, ez da bakarrik Windowsen lizentziaren kostua, eta abar, eta abar, eta abar. Vale? Beraz, ez da bakarrik sistema eragilea aldatzea. Sistema eragilea aldatu baino lehenengo, bere baldintzak betetzen diren edo ez, begiratu beharko genduke. Ez da bakarrik TPM hori lehen komentatzen dizuena, RAM aldetik ere, ez dakit 4 giga RAM ziren, gaur egun edozen ekipok badauka hori, baina ekipok pixkat zarra baldin badaukagu, ezingo dezute sistema hau instalatu. Beraz, edozein sistema eragile instalatu baino lehen, horrelako gauzak kontuan izan beharko dituzue. Kontuan izan hori. Bueno, ze beste aukera izango nuke, sistema virtualetara jotzea eukiko nuke, mai gain virtualetara edo cloud soluzioetara migratzea. Azkenen gauza horreina da. Alde batetik hemen, Windows 385 eta Azure Virtual Desktop soluzioak internetera konektatuko pantalla eta teklatu gisa funtzionatzen dute. Hau da, ordenagailua daukazu, baina ordenagailua sistema eragilea ez dago zure ordenagailuan, zure ordenagailua, zure sistema interneten gordetzen da, eta, interneta ez dagoen momentuan ez daukazu ezer, hori ere argi eduki behar dugu, baina, hau aukera bat izan daiteke. Mai gain modernoa odeian egiten da, azkenen gauz guztiak bezala bizitzan gauzak alde onak eta alde txarra dauzkate, eta hau ez da excepzio bat, eta sistema virtual hauek gauza batzuetarako oso erosoak izan daiteke, eta abantaila bat suposatu ezakete zentzu batzuten, baina beste zentzu batzutan desabantailak izan daitezke. Beraz, beti bezala, bakoitzaren beharren arabera aukeratu beharko dugu. Dauzkagun beste aukerateko bat Linux sistemak izan daitezke. Linuxen artean badakizue aukera asko daude, Linux nolabait termino oso generiko izan daiteke, Linuxen barruan aukera asko daude, 4 edo 5 oinarri orokor daude eta beste guztiak 4 edo 5 hauetan oinarrituta daude era berean, eta ezagunetzako batzuk adibidez, Linux Mint izan daiteke edo Linux Lite, bezalako banaketa doakoak dira. Linuxeko sistema gehienak, ez danak, gehiengoak doakoak izango dira, eta doakoak ez direnak normalean ez da sistema bera ordaintzen, bezik eta ordaintzen dena da sistema eragile horren zerbitzua. Hau da, mantenimendurako arazoak izan ezkero, hor badago soporte tekniko bat, eta nolabait azkenean ordaintzen dena da soporte tekniko hori. Baina, azkenean beste aukera bat, beste sistema eragile bat, estetikoki eta funtzionamendu aldetik, Windowsetik datorren jende horrentzat, kasu askotan oso antzekoak izan daitezke, beraz, hor Linuxen artean, dauzkagun aukera guztien artean, batzuk antza gehiago izango dute Windowsera, edo Maceko estetikara, hor, lehen esan duzela, bakoitzaren beharren arabera aukeratu dezakegu, Nik etxean, denetik daukat, bai Windows eta bai Linux, Eta mendik aurrera, segura asko, zuzenean Linux izango dut bakarrik, eta Windows guztiz alde batera utziko dut, Linuxen kasuan programa gehiengoak doakoak dira, software librea deitzen dena, ordaintzeko software ere badago, baina, bakoitzaren beharren arabera. Orokorrean, interneten navegatzeko, webuneak begiratzeko, ofimatika pixkat egiteko, ez dugu beste ezer behar, eta Linux oso rendimendu hona duka, bai ordenagailu berrekin, bai ordenagailu zaharrekin,
eta kasu gehienetan Linux nahikoa eta soberan daukagu. Vale? Garai batean Linux erabiltzeko pixka zailagoa egiten zen, edozein programa instalatzeko, MS2 antzeko konsola batean sartu hartzen, bertan testuak idatzi, gaur egun programak instalatzeko Windowsen antzera egiten da, vale? Edo telefono antzera, badaude aplikazio dendak, bertatik instalatzen da dana, Windowsen baina errezago kasu askotan, beraz, gaur egun edozein bertsio ez, vale? Baina Linuxeko bertsio asko gomendatuko nituzke, vale? Erabiltzeko egin behar den adaptazioa minimoa izaten da, Windows batetik Linux batera, eta esaten dizuet, bertsioen artean, kasu askoetan, badaude oso Windowsen antzekoak direnak, bai estetikoki, bai funtzionamenduan erabiltzeko momentuan, beraz, gustokena aukeratzea da zaiena. Vale? Hemen Linux Mint eta Linux Lite bakarrik epatitugu, baina merkatuan aukera asko daude, Ubuntu, Zorin, vale? Adibidez Windowsen antzeko direnak, okerrez banago, Zorin aukera horietako bat da. Vale? Eta Mint ere bai nahiko antzeko izan daiteke. Vale? Baina, ia bertsio guztiak gero estetika ezberdinak aukeratzen ere uzten digute. Beraz, hori ezin daiteke ez da kezka handi bat. Vale? Beste aukera bat izan daiteke gure ordenagailu edo PC-a Chromebook batean bihurtzea, vale? Chromebook deitzen zaie zeren Googleek badauka telefonoentzako badauka Android eta Android horretan oinarrituta enpresa ezberdinekin akordio batera iritsi zen eta portatil batzuk atera zituzten Android sistema batekin. Vale? Android ordenagailuetara hoietarako Android sistema horri izen bat eman zioten eta Chrome OS sistema dauka izen horrek. Vale? Eta, kasu hori bakarrik ziren, Googleek nolabait onartutako ekipoentzat, baina ze gertatzen da Googleek onartzen ez duen beste ekipoientzat, edo enpresa hauekin akordio hori nolabait horretik kanpo den beste ordenagailu guztientzat ze gertatzen da. Hasiera batean ezinezkoa zen Chrome OS hori ordenagailu normal batean sartzea, eta horretarako Chrome OS sisteman oinarrituta Chrome OS Flex sistema atera zuten, vale? Beraz, beste Linux bat izango balitz bezala, Chrome OS Flex sistema hau deskargatu dezakegu eta instalatu dezakegu, vale? Web aplikazioa bakarrik erabiltzen baditugu eta ez Windowseko programak espezifikoak, vale, kasu honetan. Hau da, Chrome OS sistema honek egiten duena da azkenen da telefono bat edo tablet bat ordenagailu formatuan. Vale, baina haren kontu zibili behar da zeren, nik kasu honetan sistema Chrome OS probatuta daukat, Chrome OS Flex ez dut probatu, baina interneten ikusi dudanez, arazo asko sortzen dituzte, aplikazio edo aukera batzuk hobe esan da, bakarrik Chrome OS sistematan daude, Chrome OS Flex sisteman gauz batzuk ez daude, vale? Ez dituzte onartzen, beraz, aukera horiek kasu askotan kendu egiten dizkigute, vale? Baina, lehen esan dizuan bezala, bakoitzan beharraren arabera, agian horrekin nahiko daukazue, vale? Beraz, zuek ikusi, vale? Hau izango litzateke telefonoko edo tablet bateko Android sistema bat, baina ordenagailuko formatuan, vale? Beraz, hor Play Storea izango genuke, aplikazio instalatzeko, eta aplikazioak eta instalatzeko aukera, izango litzateke Android sistema eta ordenagailu baten atzeko zeo zer, vale? Baina, tablet edo telefono baten oinarritutako sistema da, beraz, kontuan izan horretara asko antzemango dela. Eta lehen esan dizuet, kexa askoren ondoren, Windows 10eko zerbitzu hori nolabait pixkat urtebete gehiago luzatu behar zutela, bale? 2026ko urrira arte edo gutxi gara ez badut gaizki gogoratzen. ESU programa ditzen zaie, segurtasun eguneratze edatuak, bale?
esu beste hizkuntza baten izango litzateke, bale? Baina, segurtasun eguneratze datuak. Eta honek zer esan nahi du? Windowsek suskripzio plan bat atera du, suskripzio plan hori ordaintzekoa da, noski, eta gure Windows 10 hori eguneratuta izatea nahi badugu, zerbitzua kontratatu beharko dugu, bale? Baina, lehen esan dizuet, plan hau, hasiera batean behintzat, Microsoftek esan duena da, urtebete gehiago nolabait luzatu behar duela, eta punto, urtebete hori pasatutakoan, Windows 10ek ez du ez da gehiago eguneratuko, naiz eta arazoak topatu sistema honetan, bale? Beraz, edo Windows 11era pasatzen zeate, edo Windows eguneratu bat izateko aukerarik ez dezute izango, bale? Hori izango da aukera bakarrek, Windows 11 bat izatea, edo Windows 10 bat edo beste Windows zahar bat izatea, baina eguneratu gabe, hau da topatzen diren arazoiek konpondu gabe, bale? Edozen beste arazo, Windows 10 ja ez da konponduko, bale? Esu zerbitzu honekin bakarrik ateratzen diren azkeneko eguneratzeko aktualizazio hauek inguruko gauzak kudeatzeko izango da, beraz, hortik kanpoko beste arazoren bat baldin badago, Microsoftek esan du, ez duela kasurik egingo, ez ziotela zerbitzurik emango Windows 10-ei, bale? Bakarrik ateratzen dituzten eguneratzeko gauza bi, eta bakarrik zerbitzu edo planon hau kontratuta daukatenetzat, beste guztientzat, 0, bale? Beraz, hau pixkat enpresei zuzendutako zerbitzu da batez ere, eta lehen esan zuet, hemen bakoitzak aukeratu dezala, baina lortzen ari direna da jendeak Windows alde batera guztia. Ze azkenen Windows 11 ez da besterik gabe sistema berri bat, baizik eta sistemara hori zerbitzu batean bihurtzen ari dira, adimen artifiziala toki guztatik sartzen ari dira, eta sistemaren errendimendua asko jaisten ari da, eta, karo, sekulako ordenagailu baldin badazu oso ondo, agian ez zara konturatzen, baina ekipo simplenetan, errendimendua normalen eskasagoa denean, karo, adimen artifizialeko gauzak atzetik lan egiten daudenean, errendimendua jaitsi egiten da, errendimendu orokorra, bale? Beraz, ez dakit horrelako gauzak nabaritu dituzuen Windows 11ara pasa baldin bazarete, baina kasu asko de horrelakoak, bale? Gailu berri bat erostea. Gure ordenagailua Windows 11arekin bateragarria ez bada, gomendagarriena Windows 11 aurrez instalatuta duen PC bat, PC berri bat erostea izango da, bale? Hau lehen ere, esan dizuet. Erosi baina, sistema instalatu baino lehen, begiratu zure ekipoaren ezaugarriak, ea baldintza horiek betetzen diren edo ez. Ezaugarri minimo horiek edo baldintza horiek betetzen baldin badira, nahi izan ezkero, orduan eguneratzen saiatu edo instalatzen saiatu. Bale? Bestela, ez saiatu zeren ez dezu ezer lortuko. Bale? Ezer honik ez dezu lortuko. Eta, karo, Windowsek nik usteek nahi duena da, zuzenean, ekipo berriak sortzea, beraien prozesadadorekin baldin bada, asko zobe, Inteleko prozesadadorekin baldin bada, beraientzako zen nahi dut, gaur egun erabiltzaileen munduan bi aukera daude, Intelen prozesadoreak, bale? I7, i5, i3, i9, gero ja pixkat profesional baldin badira, Intel Xeon edo horrelakoak, eta beste bigarren marka hori, AMD marka izango litzateke, bale? Claro, horiek ez dira Microsofteko prozesatzaileak, beraz, hemen beraia interesatzen zena batez ere dira, hori, ordenagailu berriak eta Inteleko prozesadoreak daramatenak, bale? Osea, argi eta garbi, baina hori da gaur egun daukagun mundua, esan ezagun, edo enpresen ikuspuntua. Laburbilduz, Windows 10-en euskarri edatoren amaierak arrisku handia dakar segurtasunerako eta eraginkortasunerako. Bale, batez ere segurtasunerako, nire ikuspuntutik. Windows 11-ara eguneratu ahal izan ezkero, segurtasun edatu erabili
ordainpeko esu hori, vale? Baina hori, ordaintzeko da argi geratu dadila eta bakarrik urtebete izan behar dela, vale? Helburua da hori epe laburrean amaitzea, beraz, epe laburrean da oraingoz urtebete, vale? Ez agian gero pixkat gehiago luzatzen dute, baina helburua izango litzateke urte honen buruan bukatzea, vale? Hau da, 2026 urrirako edo esan izuet lehen, ba hori, urte bukararako zerbitzu hori, esu zerbitzu hori bukatzea, eta hortik aurrera, hor konpon. Edo Windows 10 sistema eguneratu gabe izan, bueno, eguneratu gabe ez, ja hortik aurrera ez dia egunerazio gehiago egingo, beraz, Windows 10 hori topatzen diren arazoekin mantendu, edo sistema berri batera pasatzea, vale? Ze sistema berri? Ba, bueno, Windows 11 eguneratzea, zure ekipo horrek onartzen baldin badu, edo ekipo berri bat erostea, Windows 11rekin jarretu nahi baldin badugu. Bestela, ba, komentatu dugun beste sistema eragile bat aukeratu beharko dugu, bai Linuxeko aukeretako bat, edo Chrome OS hori, edo sistema virtual bat, vale? Orduan, aukera asko dauzkagu, vale? Bueno, ikusten dudanez, zalantzarik ez diazue planteatu, zalantzarik badokazu idatzi mesedez komentarioetan erantzun izateko, baina, ba, hasiera batean, gaurko hitzaldia, hemen bukatuko genuke, vale? Gaurko gaia, badakizue astero gai berri bat lantzen dugula, kasu honetan, aste honetan, ba, Windowseko egunerazio hauek edo ba, honen inguruko hitzaldi bat izan da, urrengo astean ba, gai berri bat tokatuko zaigu, vale? Urrengo asteko izan da, aumenta el almacenamiento de tu, bueno, zure dispositiboan memoria nolabait handitzeko ze aukera dauzkagun, eta hilabetea bukatzeko osasun, Europear osasun txartelaren inguruko hitzaldi bat izango du, vale? Zalintzerik izan ez gero ze hitzaldik dauzkagun edo noiz dira, ba, bueno, Kazeta Eguneko webgunean beti informazio hori eskuragarri daukazute, vale? Kontsultatu ahal izateko. Bueno, ba, zalantzarik planteatu ez didazunez, hemen utziko gaurkoz, bale? Mila esker gaurkoan hemen gurekin egotegatik, eta hurrengora arte. Agur!